Bai, ni aurten ba, ilusioa etorri naiz etxera berriro, lehen urteko ilusio bardinagaz. Eta, egia esan, ba, aurten ba, preparetan hasi naiz pretemporadan, dana ondo joan da, eta ondo sentitu naiz fizikoki, kanbiotan ez dute zer notatu, ez dute zer deskatu, ez zer, ministerrak berak ikusi dago lan egin behar dela. Ni pentsa favorito ez, haurik denboraldi asko dara hori ja Champions honoketan, eta badakigu, ba, ekiponak onak direla ez, beha gu badakigu guk etxean oso, oso fuerte gauzta, eta uste dugu, ba, gerra aldo gule ez. Gure lehenengo helburua liga dela, hortik, guk hortik bizi gara, ligan denboraldi ona egin ezkero, beti daukagu zurrungo urtean, ba, gauza politake jokatzeko, ba, beti da liga da principala ez.